Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure Jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beriz gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna, bihurratuak salbatzera bidania, erroke jauna. Erruki dakigula, Jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eramarra itzala betiko bizitzaren. Egin dezagun otoik, hoi Jainko muga jarri zenion horreko bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera egiz. Apalki eskatzen dizugu, ez zarraraz bezazulak zure errukiaren graziaz, Carmen zure serbitzariaren izena, bizidunen liburuan, zure seme Jesucristo gure Jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, Jainko errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jo liburutik, Jobek esan zuen, hain nire hitzak idatziak geldituko balira, liburuan ezagiak. Edota burdinazko estenaz eta berunaz betiko grabatuak haitzean. Nik badakit nire eskubidearen babeslea bizi dela, eta azkenean, hautsaren gainetik jaitiko dela. Nire lagun azalau ondatu ondoren, gorputzik gabe Jainkoa ikusiko dut. Nik neu ikusiko dut, eta ez beste. Jauna bezala, Jauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Martak esan zion Jesusi, Jauna, hemen izan bazina, gure anaiak ez zebilko. Hala ere, badakit eskatuko diozuen guztia emango dizula Jainkoak. Jesusek erantzun zion, piztuko da zure anaia,
eta Martak badaki piztuko dela azken egunean, hildakoen piztuerakoan. Jesusek esan zion orduan, ni naiz piztuera eta bizia, nigan sinisten duena hilik ere biziko da, eta bizirena nigan sinisten badu, ez da betiko hilko. Sinisten alduzu hori. Martak erantzun zion, bai jauna, sinisten dut zu Mesias zerala, Jainkoaren semea, mundura etortzeko azena. Jauna esana. Bertute teologalak hiru dira. Fedea, itxaropena eta karidadea. Hain zuzen ere, hirurak ezinbestekoak ditugu gure kristau bizieran. Esan genezake, fedeak halako argitasuna eta indarra ematen digula. Itxaropenak aurrera segitzeko behar dugun kenena. Eta karidadea da egunero praktikatu behar daukaguna. Hiruretan, San Pablo esaten digu, importanteena karidadea dela. Lehenengoa maitasuna dela. Hori baino handiagorik ez dagoela. Gure erlijioan Jesusek hala erakutsi digu. Gure eguneroko bizitza, errukizko ekintzak, miserikordiazko obrak direla lehenengoa. Beste gauza guztien gainetik daudenak. Goseak dagoenari jaten ematea, triste dagoena konsolatzea, gaixorik dagoena bisitatzea eta abar. Horiexek dira, kristauak bere bizitzan praktikatu behar dituen ekintzak. Jesusek hala jokatu zuelako eta guk hala jokatzea nahi duelako. Hoi erakutsi zirelako bere ikasleei eta gu bere ikasleak direlako. Orduan bere ikasleei erakutsitakoa guk hartu behar dugu guri erakutsita bezala. Ezinbestekoa dugu. Baina egia da, importantena karidadea izan da ere, hiru bertute teologalak esan genezake haien artean oso lotuta daudela. Fedeak laguntzen dio itxaropenari, itxaropenak fedeari eta karidadeak biei. Zenbat eta gehiago maitatu lagunurkoa, horrek ere eramaten gaitu gehiago maitatzera jangoikoa. Eta zenbat eta gehiago maitatu jangoikoa, benetan eta modu zuzenean maitatzen badugu, horrek eramaten gaitu lagunurkoa ere maitatzera. Horregatik, pentsatu behar dugu, gure bizitzan ezinbestekoak ditugula hirurak. Jesusek erakutsi digu gainera, hiru virtute teologal horietatik heriotzaren ondoren bakarrak dirauela. Hau da, karidadea, fedea eta itxaropena heriotzeko momentuan desagertzen baitira. Fedea, hain zuzen ere, delako ikusten ez duguna sinistea eta heriotzako momentuan ikusiko dugu. Beraz, jangoikoa ikusiko dugunez, ez dugu federik izango jangoikoarekan ikusten dugulako. Eta itxaropena da hain zuzen ere jangoikoarekin bat eginik egotea, zeruan egotea. Eta heriotzako momentu jangoikoarekin bat egiteko aukera hori daukagu. Beraz, itxaropena ere desagertzen da. Eta karidadea bakarra gelditzen da. Gaurkoan, hain zuzen ere, Carmen despeditzera elkartu dira hemen. Carmenek fede sakona izan dugu. Oso emakume elizkoia izan du da. Azken arte, baina da, astebete edo, elizan zegoen, kapilan zegoen, bezetan gauza izan dudan arte, arrastaka ere etorri izan dudan elizera. Parte hartzera Eukaristian, Jesusek utzi digun oparirik handienean, kristauok eta gizaki guztiok bat egiten gaituen misterio izugarrian. Jesusek azken afarian ospatutako Eukaristian. Gaur, hementxe elkartu bera. Berak asko eta asko despeditu izan ditu hemen, askoren alde errezatu izan du. Gaur bere alde
errezatzen dugu, jangoiko onaren eskatu, goiko zeruan ardezala Carmen gure segidea, eta berak handik gurean egin bezala. Entzuna eta onak bihurtzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jainko guztizona, Carmen zure sarbitzailearen saparetarako eskaintzen dizugu opari hau, eta ustez eskatzen, zure semean salbatzaile jotu duenak, epai errukitzu arki bezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin.
Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hil ez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, Aingerus taldeekin batean, goresten zaitugu pozez betirik kantatzen dugula. Eta eskerrak emanez abitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok urtatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalango berdin kamizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok urtatik, hau nire odolaren kaliz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat nekatuak markatzeko isuriko dena. Egiztuen hau nire hori garen. Eskeitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldagera zure servitzari onartu behituzulako, eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen urte bezan. Eramazu beritasun osora, Francisco beritasuntuarekin, Francisco gurutzenarekin, eta lintzizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, gaur mundu honetatik, zure gana eraman duzun Carmen, zure zerbitzaria. Eriozean zure zenearekin bat egin genau, iztueran ere berarekin bat izan ari. Gogoan izan jauna, institutza horrenean duarterek gure zenidea, eta hilako guztiak. Ahar izazu zeu bertegiaren horretan. Erruk izakitzi duaren, gu guztio betiko bizitza iritzen zan. Agoikoaren ama Maria Virginia batzurekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizali guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez dezagun. Jesucristo zure zenearen ikartez.
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuzena da apostoluei paketa uste duzuek lege paketa ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege biziko izena gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea ekarri. Jangoikoaren bizotxa, doitzen dezu munduko pekatua, errekin jaunak. Jangoikoaren errekin jaunak. Jangoikoaren bizotxa, doitzen dezu munduko pekatua, maina zuetan. Hona hemen jangoikoaren bizotxa munduko pekatua jartzen duen zoriontsua jaunaren mailaginduak. familiaren izenean eta parrokiaren izenean, eskerrik asko gaur honeak bezalako guztioi. Familiari, gure samin hauetan laguntzera,
erresegideari azken agurra egitera eta jargoikoari bere animaren alde erreguzera. Oitura dugu bezala datorren igandean ere, meza nagusian bereziki gogoan hartuko dugu Garizare gure segidea. Eta orain kanpo santu aldera abitu horretik azken erreskursoa errezatu izango. Gure aita. Sakrifizioen bidez gartxurik eta pekaturik askaturik, irits bezala piztueraren betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun piztuekin, bere ika zaitzatela jaineko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren